genozidio bat. Gure begien aurrean, genozidio bat. Herri baten, bere lurraren eta biztanleriaren suntxiketaren lekuko izaten ari da mundua. Hainbat estaturen eta erakunderen konplizitatearekin. Dagoeneko historiako handienetan dagoen basakeria honen aurrean. Iruñetik, tinko, amorruz eta ozen esaten dugu. Ez garela geldirik geratuko. Ez garela isilik egongo. Ez gaituztela konplize izango. Alderantziz, aurrean izango gaituzte. Aurrean eta Palestinaren ondoan. Badago esperantza, asko gara mundu osoko kaletan nahikoa da esatera atera garenak. Bestelako mundu bat nahi dugunak. Gu ere, hemen, Euskal Herrian, Gernikaren herrian, historiaren alde egokian kokatu diren milioika herritarrekin batera goaz. Guk ere, giza duintasunaren simbolo bihurtu den Palestinako herriarekin bat egiten dugu. Eta hemendik, ozen aldarrikatzen dugu. Ez. Estatu zionistari ez. Eta bai, Palestinako herriaren eskubidei. Eta gaurko egunez bereziki Europar Batasunari exigitzen diegu. Ez dezatela kolaboratu, ez aktiboki, ez pasiboki. Israelgo estatu sionistarekin. Europar Batasunari exigitzen diegu bere esku dagoen guztia egiteko basakeri honekin amaitzeko. Nahikoa da. Entzun dadila mundu osoko herri eta hiriburuetan kalean gauden milioika herritarren oihuan. Gure izenean ez. Hemen jarraituko dugu, genozidioarekin amaitu eta Palestinako herriaren berezko eskubide guztiak aitortu arte. Egiten dugun ezer ez da nahikoa izango, baina ezer ez dago soberan. Entzun dadila Iruñetik Palestinara lau haizetara gure oihua. Genozidioari ez, gora Palestina askea!